Bueno, nik uste ekarpen izugarri politia, ez? Euskeraz, edabidea izatea nik uste oso garrantzitsua dela eta azpimarragarria dela. Eta bestetik, eskualdeko berriak ekarri dizkigu, ez? Irakurle bezala eta herrikide bezala, ez? Azken finean, gure inguruko berriak etxera ekartzeak nik uste dela ekarri digun hitzak ekarritako oparik handina. Bai, 21 urte izango dira, ez? Berriarekin batera jasotzen genuela eta egia da hori berria pixkat ikuspegi nazionala edo izango lukela eta hitzak berriz pixkat hori gure eskualdean gertatzen diren gertakari guztiak ekarri izan dizkigu. Eta ni gainera San Pedrotarra naiz, Errenterian egiten dut lana horretan eta Oiartzunen bizi naiz, beraz eskualdea bete-betean harrapatzen dut era guztietan. Eta gero azkeneko urteetan gainera Bidasoako hitzarekin elkartu zenetik ere, nik Bidasoan ere bizitza handia egin izan dut, biziketan bertatik entrenatzen eta lehiatzen nintzelako. Eta badaukat, ez dakit Bidaso atarri ikutu bat edo bentsatan asko ibilitako naiz. Egia esan txirrindulari bezala egia da beti presente egon naizela, hitzan, ze azkenean eskualdeko kirolari edo txirrindularia izanik beti aldeko izan dut, hitza. Eta gerora lanean ere, Txerrendor Errenterin edo horretan iriki nuenetik, beti hor egon izan geha, azkenean elkar lanean hola baitere, gure saiatzen gera gure zerbitzuak euskera zematen eta jendearen gana beti aipatzen dugu, bezero gehienak euskalduna ditugula eta ez da kasualidea izango, ziur aski, denan artean osatzen dugun sarea handi bati esker da. Eta nire partetik zorionak hitzari egindako ibilbideagatik eta espero beste urte aurrera egitea.